Gerra sasoian, hemen ingeru honetan, bakizu gerrek hemen beste leku bezuten lez hemen frenterik eta esan sortu. Osea, hola borrokarik eta bombardeorik eta guk eskenduna sufridu. Baina gure etzen bai izan ziren perkantze ondi gerrakok. Eta bat izan zen, Orbeko solo, Artadialdeko solo esaten dutzugu, Orbean daun solo. Hortxe ego zen, aititxe eta mama, horbi txarteran baten, aita bere zuerta zan, aita eta ma, isekok eta dana famili duzti, hartota indabeta eritzen. Eta ni txikitzu, ordu nola nintzen, plazako hotxara zabal baten, almuda batzuk ez da mantaran batea ez da baktarren, gobernata bai, eure beharritzeko, solo bastartxun ni. Sartu izan abioi bat hortik itxasaldetik sartu izan, eta zuzen, ametraila ingen duzen seguru bere. Eta aitak niko xigin nindun otzaran, karkaban sartu eta ganen, bera ganen para. Lautxakurren bera ganen para, ume babestuteko. Anamari, besteren guzinatxu bete, azetza ondona olgetan. Eta gure anamari, eta aitak nina hartu eta horreta zeren eta umek eta holan. Ametraila ingin du esan, seguru bere. Oseak, bombarik eta gerrarik berton esken non sufridu, baina beharrenik gengozanak ametraila ingin du esan, seguru bere.